Hau bizi naiz. Hau bizi. Hau bizi. Hau bizi. Hau bizi. Hau bizi. Ni hau bizi naiz. Hau bizi belarri pres naiz. Ni hau bizi naiz. Ni ere hau bizi naiz. Hau bizi naiz. Hau bizi. Hau bizi naiz. Ni hau bizi naiz. Hau bizi. Hau bizi. Euskara dian apuntatu gara, pixka bat hausnarketa egiteko, zelekotan etxe egiteko dugun euskara, eta nola hobetu dezakegun pixka bat. Eta kuadrillan gehiago egiteko, euskaraz pixka bat gehiago sustatzeko eta kontzientzia pixka bat hartzeko, gehiago bat izan. Benetan, ez naiz egunero agian etxetik atera eta ez naiz gehiegi ibili kalean, baina bai ahalegin handi bat egin dut lagun artean, euskaraz hitz egiten eta euskaraz zeuden gaitasunak behintzat kanporatzen eta ausartzen naiz esaten gure lagun artean behintzat euskara gehiago ari garela hitz egiten. Familian berez ja lehendik ere hitz egiten genuen, beraz hor ez dago aldaketarik. Baina orain gelditzen zaidan ez da zalantza, baina da ondorengo denbora, ez? Euskaraldia amaitu eta nola jarraituko dugun. Hartutako ohiturekin aurrera jarraitzeko gai izango garen, edo hor denboran diluitu egingo diren ahalegin guzti hauek. Uste dut ahalegin handi bat egin beharko genukela hori gerta ez dadin eta aurrera jarrai dezagun euskararekin. Ni hau bizi naiz, eta euskara dira horretara putatu nintzen, iruditzen zailako euskara mantendu behar dugulako, eta hori. Nire ustez, nire inguruan ez da asko euskara zitze egiten, baina hori esforzo bat egin behar dugu guztiok ez, euskara mantentzeko. Apuntatu nintzen euskaraldira, gehien bat, pixkat iturak aldatzeko eta zer ikusten nuen euskararekin eta pixkat hori utzitan eukala eta lagunekin eta izan nahiarekin eta pixkat hori aldatzeko eta ea 11 egun hauetatik aurrera pixkat hori hobetzen dudan eta. Gero beste aldetik ikusten dut pixkat hobetun dela egoera kuadrian eta baina hala ere gertatzen da jendea ez dela usartzen eta hori aldatzeko kriston aukera da eta hori. Eta nik uste du kuadrian eta hobetu dela hori eta eskertzekoa da. Euskaraldian izan eman duz, azkenean egia da euskara jakintza badugula, baina erabileran badugu nik uste dut euskara aurreratzeko, ez da uste dut ekimen polita dela pixkat ditugun ohiturak eta aldatzen, pixkanaka aldatzen joateko eta lehenengo egun hauen ostan, egia adibidez kuadrillan nik baina baitu dela pixkat asigaren gehiago euskara zizketan, familia hartan ere bai, egia da igual erdaldunekin gehiago kostatzen dela, baina pixkanaka joango gara probatzen. Egia esan hori nabaritu da, eta gainera balio izan du, balio aritu ez, errutinak hausteko eta errutinak pixkat aldatzeko. Uste baiet, jendea egun hauetako zintzeako Nabaritu dugu euskaraldiarekin hori euskara hitz egiten dela gehiago eta batez ere belarri prest pina dutenak goie da gehiago joko ematen dutela. Oso pozik, bai. Ni ez naiz apuntatu aurten, zeren pasatzen zaidan, baina ekitaldi honen alde nago, kuadrillan notatu dut euskaraz hitz egin dugula egun hauetan eta orain baita, eta nire ustez ongi dator euskararentzat, eta espero dut hau amaitzean jendeak euskaraz hitz egiten jarrituko duela. Ni apuntatu naiz erronka polita iruditu zaidalako, eta hori, euskara sustatzeko. Ni berdin eta iruditzen zait euskaraz hitz egitea oso garrantzitsua dela eta gure ohiturak aldatzeko. Eta astean zehar euskara nahiko entzun dut, eta ea entzuten den betirako, ja. Eta kuadriaren artean geroz eta gehiago ordu nahiko pozik euskaraldiarekin. Pixka bultza den bateko euskarari, eta nire inguruan, gehiena erderaz kuadrilan da horrela, baina saiatzen gara euskalduno euskaraz egiten, eta espero dugu horrela jarraitzea, eta ia jendea animatzen den, euskara gehiago mintzatzea eta entzutea ere bai. Ni apuntatu nintzen, euskaraz gehiago hitz egiten dugun, eta nik uste dut poliki-poliki ari garela. Nabaritzen da kuadrillan,
Bai kuadrilan eta bai herri mailan, ikustu dut nabaria dela ez aldaketa. Ez dakite 11 egune bukatzean irengo duen edo ez, baina ikustu dut ekimena aproposa eta positiboa dela eta horregatik ikustu dut deno hau dela honen alde. Pentsatzen dut zer gertatuko du 11 egunetan gero, no? Gure kuadrillak aurreko osteletik gaur arte hau ez izateko konpromezu hartu dira, eta Euskaraldia amaitu arte, eta egia esan aurreko osteletik gaur arte bete izateko, eta Euskaraz ari gara gure artean. Eta batzutan zaila izan, saiatzen gara nire ustez Euskaraldiko ekintza honek nahiko bultzada ona eman dio jendeari, egun hauetan zehar behintzat, euskara egiteko. Kuadrilan asko notatu dugu, behintzat egia da WhatsAppean izan gara trinkoago, baina gero kalean ere bai. Eta nire ustez bakoitza badaki ez bat hitz egiten duen, eta niri lagundu egin dit.